Amagoia López de la Rosa Zaratenaz, Gernikarra, eta Gernikako odol-emoileen ardura bat daukat, odolkideak elkarte buru nazela. Amagoia, elkarte hori noiz hartu zen eta apurtxu ezin da zeuen lana Gernike mailan edo eskualde mailan? Bai, egiz esateko ez da bakarrik Gernikarron ardurea. Da eskualde mailan Gernikaldea esaten dugu, eta azkeneko gauzetan ganera azpimarratu gure izan dugu hori Gernikaldeko emoiak, ze berton Gernikan dago odol emoteko puntuen, baina gero dauz fabriketan bebai, eta gero jentea etorten dana inguruetatik. Eta hori bizten dago, orain eukiko dugun omenaldi zen, ez dira Gernikarrak batzuk dira, baina gero beste leku askotakoak badagoz. Aiengiz, Morga, Mundaka, Musike, zesango dut, Arratzu, Busturia, Ereño, Herrigoiti, Foru, Arteaga eta leku askotako jentea etorten da Gernikera odola emoten. Oso, no? Zapatuen odolemaien nazioarteko egunera, ez da? Zer dago antolatute eta zein da bat garrantzitsu egun honena? Bai, guk egun horregaz apurret bat egin gure izen dugu, eta justo bezperan, 13 antolatu dugu Gernikan odol emoilearen eguna zatielakoa. Ez da, orduen haren erreferentzia da, eta gupa geure eskualdean antolatu dugu hori omenaldia, gero batera aldizkari bat berregitaratu dugu oraintxu aste 15 honetan, eta azkenik erakuske bat egin dugu horren inguruan. Amagoia, zuek behin eta berriz haute zari ez da odol emoile berri zen atzetik, azkenin nahien Salazarreko komunidade handizera, gurasoak, irakasleek, umiek, noiztik aurrera hasi alda emoten odola, zein da informazioa, noiz joan aldiren, nun emoten da? Bale, gutxienezko baldintzak izaten dira 18 urtetik gorakoa izatea, 65 artean behin odol emoilea izan ezkero, 70 artean behin leike odol emoilea. Gero, gutxienezko pisu bat eskatzen da 50-koa, eta handik aurrera gutxi gora bera osasuntzu egotia. Hori gauza subjektibo izaten da lez, normalian autobusean egoten da persona bat, egoten da medikua, hori baloretan da bena. Eta orduan aresek emoten dugu azken baten baimena, odol emoteko edo ez emoteko. Eta baloretan deuz bakotxaren informazio medikoak edo. Da Gernike mailan noiz etortzen autobuse, da noiz dago aukeri emoteko? Bai, badaukagu egunek nahiko finkatuta. Normalen izaten da lehenengo eta bigarren astelenetan, goiz eta arratsaldien, eta gero 3 hileripein egoten da zapatu baten. Orduan Gerniken kokatzen da, erdiko kalien artekalean, Foru plazaren parien, horregoten da autobus ederra, jentea hartzeko prest. Goizean 9-etatik ordu bizetara, eta arratsaldien 4-etatik 9-etara. Zuek urteek irara zoiz, ez da, odol emaiek topetan, odol emate hori bultzatzen. Urte honetan zier tendentzi zeizen da, goranzkoa, beranzkoa, zuek zer nabaritu duzu antolakuntza maila horretatik? Bueno, Gerniken ja urteak dira, berez orain dela 50 urtea izan odola emoten, ez da? Eta arrezkero erabat finkatute dago odol emotea Gernikan, eta erreferentzia puntu bat Bizkaizen barruan, egiz esateko. Hor gagoz 1000 ingeruen, urte baten izaten da 1100, 900, 1200, hortxe bueltan ibiltzen gara, baina mantentzen da badago kopuro nabarmena odol emoilena, eta hori tendentziz ezer da, behintzete mantendu, eta hori, orain aspaldiko partez, hasi da plasma emotearen bai, eta arduen hori bada beste bide. Momentuz ezin da Gernikan egin, espero dugu hemendik eta gitxira, igual datorren urterako edo urrengorako, Gernika referentzia puntua izatea horretan. Edo zelan batera edo bestera emon, plasma emon, edo odol osoa esaten dena, autobusien egiten dena, batera bestera mantendu egin behar da, ze behar izan sanitarioak beti existitzen dira. Behar izan horrek aipatu duzu, zergaiti da ingarantzitsue odol emaileek eukitxia? Zergaitik, ezin dalako fabrikatu, odola ezin da fabrikatu, ez dago ordezkorik. Eta orduan gure odola geuretzako baliokoa da, baina beste batzuentzat baliokoa izan leike batez ahultasun momentuetan, edo gaixotasun momentuetan, edo behar izan sanitarioa dagoenean. Eta orduan ziurtatu behar da, maila bat, behar den estok hori ziurtatu alizateko, horren menpe dagoz, bai ebakuntzak, bai tratamientoak,
eta ostantzeko botikak eta hortik egiten diren erabilera desberdinak. Eta etorkizunera begirada hori luzetuz edo, zein da probat elkartien helburu datozen urteetarako edo, erronkak, zuenak? Guretzako eta elkartean bagagoz 6-7 persona, hilero mantentzen duguna kartelak ipini, deiak egin, behar diren gestinoak eta hori ez da. Baina helburua da mantentzea Gernika referentzia puntu moduen eta orain gabiz gestinoak egiten bebai plasma egitea, plasma emotea, Gerniken be egin alizatea. Eta hori ez da erreza izango, baina antzabanez odol emotearena gehiago bideratuko da alde horretarantz. Odol osoarena existiduko da, baina bestetik antzabanez etekin gehiago eta balio handikoa da horrataten den plasma. Horregaz egiten dira zer botika onkologiko asko eta immunoglobolinak eta hor badira elementuak garrantzi handikoak direnak osasunerako. Eskerrik asko Amagoia eta jendetik gonbidatzen dugu gure eskola komunitateko jendeari autobusera hurbiltzea eta informazioa eskatzera. Bale,